Muxu bat bera erez ez, behartuta. Hain beste muxu mota daude? Ba daude, gabon esateko muxuak. Ba daude, poz muxuak. Ba daude, min egiten baduzo, sendatzen duten muxuak badaude musu batzuk, ahatik ematen direnak, norbaitek maite zaituelako. Badira, musu batzuk ikutu gabe ere ematen direnak, adibidez, gutu batean paperean ematen diren musuak. Badira musuak, putz da airean bidaltzen direnak. Mundu guztiak ez duitu espainekin ematen muixuak. Eskimalek sudurrekin ematen dituzte musuak. Musuak, Ia beti atsegina dira. Eta sentsazio bikainak ematen dituzte. Baina badaude, sentsazio arraroak eta nazka ere ematen duten muxuak. Adibidez, eman aldizute inoiz, muxu bat indarra belarrian. Geroztu zuzuba zuten Edo, bahaldakizu, txakurrek nola ematen duten musu, beren sudur, busti eta hotzarekin. Uy. Musuak, zoragarriak dira, eman nahi dituzunean, jaso nahi dituzunean, eta sentzazioa txeginak ematen dituzte. Zuk aukeratu dezakezu. Agian, ondorortzen eta izun horbaitek musu eman nahi dizu. Borduan, ba ez ez esan dezakezu. Edo agian, mutxu bat eman behar diozu, ondo erortzen zaizu norbaiti. Baina ez daukazu mutxu mateko gogorik. Orduan, ez ez esan dezakezu baita. Agian, beste pertsonak, ez du, lertuko, edo gaizkiru dituko zaio. Baina zuk erabaki behar duzu, noiz emango duzun musu, eta nori emango diozun musu eskubidea duzu, eta ez ez esan dezakezu. Ez, ez, ez. Egin zazu proba? Funtzionatzen ez badu? Esa jendeari. Eta norbaitek lagunduko dizu. Esa lagun bati, edo besteari. Edo agian, liburu eman dizun pertsonari. Edo zurekin liburu hau irakurtzen ari denari. Ez eman, mutxu bat bere behartu behartuta.